Xabin Fernandez lankidea berriz, sagar dastakate batean izan da Astigarragan. Sagardoa egiteko erabiltzen diren sagarrak dastatu ditu. Baltzen ekiten Euskal Herrian bakarrik, 150 sagar mota ezberdin ditugula, gaur hoietako batzuk bereizten ikasiko dugu. Bueno, Goitz, ez dakigun ontzat, zer da sagar dastaketa bat? Bueno, gau, hemen antolatu dugun sagar dastaketa bat, sagardotxeak aspaldidenik egiten duen dastaketa bat da, nuen Euskal Herriko sagardo sagarrak erabiltzen ditugun, jendeari helarazteko, ze sagar motekin egiten dugun bertako sagardua, eta bueno. Zeigarren urtia hola gutxi gura bera. Hase ginean, lehen olako probatxo bat egiten, sagardo sagarrakin ez genuen ezagutzen olako katak. Zeiz apuntatzen ba? Bai, hain ez, denabiziko hemen puntun arabera, usaiaren identifikazio maia. Bai. Dazkau denetatik, dazkau txori sagarra adibidez gozotasuna bakarrik ematen duna, txalaka sagarra, ematen duna ja gazitasun puntu bat, hemen gaur egunean nahiko famatu da moko sagar hori, daztatu zuen bezala. Bai, daztatu ez bai. Eta bai da potentia, bai garraztasuna, mikaztasuna daka, eta gero goiko etxe beha, bere garaian bai oso famatua zena, gaur egunean, igual kolore gilek ematen duela kore bai ez da jendeak ez duan beste erabiltzen, baina bai. Zertar etorri zatezu egona? Ikastea, dudik gabe. Ze ikasi nahi duzu, ha? Sagarrak, ze barietate dauden, ze desberdintasun, guzti hori. Zuen artean baldaukezue sagar mota, kutxunik? Moko, zergatik, igual da kompletuena, bai, edo bestela, ni urte bi handi, hola mikatza, edo... Zer da guainatera dezuen hau? Sagarkata egiteaz aparte, jendeari gehiago helarazteko sagardo gintzen nula erabiltze deun, indeuna da ekarria muztioa eginda. Gabriel, kata bukatu da. Ikasi deuzoze? Saiatu nahi, zeho zer ikasten. Segi. Moko entzan edo. Txalo, bero bat, ez da Gabriel entzat. Xabier, zerbait ikasi du bintzat, datorren urtean zu, hemen. Bale? Venga.